Durangoko azoka da. Arratsalde honetan ongitorri, azokan gaur telebista saiora arratsaldeko 6ak dira. Eta datozen 3 ordu laurdenetan azokak gaur eman duen guzti eta oraindik ere emateko duena gerturatuko dizuegu zaudeten lekuan zaudetela. Idazleak izango dira hemen gure plato honetan besteak beste Katixa Agirre eta Jasone Osoro. Pelikulen inguruan ere hitz egingo dizuegu gaur egon diren beste hainbat ekitaldiren inguruan ere baita. Saioa hasi baina argia aldizkariari buruz berbetan hasiko dugu izan ere argia eskuartean izan baduzue azken asteotan konturatuko zineten hainbat aldaketa egin dituztela. Bertan aldaketak bai itxurari dagokionez eta baita edukiari dagokionez eta hauen zergatia jakiteko eta aldaketa hauek zeintzuk diren jakiteko argiako bi kide ditugu gaur hemen gurekin, Asier López eta Iraitz Agirre. Arratsalde on bioi. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hainbat aldaketa dituela argiak lehenengo eta behin zergatik ikusi duzue, buelta bat eman behar hori. Batetik ikusten genuelako beharra zekala ja. Diseinuan, ikusiko zenutenez, buelta oso bat eman diogu eta hor egon gara urte bete, horrekin bueltaka, kasi. Batetik diseinuan, nahi genuelako beste buelta bat eman eta argazki presentzia gehiago eman, bisualago bilakatu pizka aldizkaria eta nahi genuelako aldaketa eman, hori lehendabiziko arrazoia zen. Eta bestetik ere, barne mailan ere beste aldaketa batzuk ematen ere ginelako, kazetariatza egiteko erari dagozkionak. Adibidez, lehen atalen arabera banatzen ginen, aldizkarien atalen arabera banatzen ginen gu edukiak sortzerako orduan, eta hori deuseztu ditugu, eta gustatzen zaizkigun gaien arabera kokatzen gara kazetariok. Orduan horrek ekarri duena da, jende gehiago parte hartzea paperian, eta jende gehiago parte hartzea interneten. Orain gaika antolatzen garelako. Orduan horrek ere eskatzen zuen, aldizkariaren edukien banaketa beste buelta bat ematea. Orduan batetik diseinua eta bestetik edukien banaketa, halako 5 egin ditugu, hau da 5garrena atera duguna diseinu berriarekin eta antolaketa berriarekin. Antolaketa berria, izan ere atal berriak edo sartu dituzue, hainbat atal, eta horietako batzuk kontatzea eskatuko dizuet, zeintzuk dira atal berri horiek? Desberdina dauz, ni ez naz kazetarixa, orduan ez daki jaun hemen hortan lanian ibili dian ez galdetu biko. Egisa dana da zela bai, aktualidadiari edo lekua egiten saiatu garela, horrein handi baten azkenean aldizkaria eta astekaria izaterakoan, ostiralerako izten zian gauza asko, eta asteburuan gertatzen zian gauza askori lekua egitea zaila izatezan, da panorama izango da, pixkat hor aktualidadeari lotutako zera bat. Ez biharra da edukietatik, baina bai pixkat komunidade logikatik edo pixkat arpide dunei eta argia proiektua sustatzen da benei begira, bai da igual beste berrikuntza bat gunearena, hor badaukagu pixkat argiako kideak dianak eta sari desberdinak eta lortzeko aukera, eta horre bebe pixkat altolaketa berriarekin batera bai indouna da berformulatu. Eta indouna da herri eragileen espazio bihurtu, hor badago hemen Durangon gainera hortarako adibidez zoragarrixa da, Euskal Herrixan 11 gizarte mugimendu gabitz herri eragile gauza pile bat eduki askoko gauzak egiten, eta adibidez hori berformulatu dugu eta herri eragilei leku egiten saiatu gara, pixkat argiaren berkokapena edo ez azken urtetako bilakaerarekin batein da bena, eta edukizena da hori, kazetarixe galdetuko jau. Bai, ez dakit. Komunitatea aipatu du Iraitzek eta egia da gaur egun kazetaritza egiteko orduan gero eta garrantzia gehiago ematen zaiola komunitateari, irakurle talde horri, azkenean hartu emanetan, kazetariok hartu emanetan egoten garen jende horri guztiari, eurek ere euren ekarpenak egiteko, euren lekua emateko nola baita, ez da? Bai, gu komunitatea deitzen hasi gara, izan ere, oin artean arpietzen ideia ez dagoen indarrean, ez bakarrik argian, baina nik uste paperarekin lotura astua dakaten proiektu komunikatibo guztietan, ez? Ordaintzen denaren arabera, hau eta hau jasotzen genuelako, ez? Kasu honetan, gurean, astero paperezko aldizkari bat. Baina hori internetaren etorrerarekin moldatzen junda, eta gaur egun sare sozialekin eta handik ere hortan sakondu da, egiten dugun lana, ez dela bakarrik paperari begira. Orduan, jendearekin nola rematzen garen, edo beraiek egiten duten ekarpenaren truke jasotzen duten, horrek erabateko aldaketa bizi izan du.
Orduan gu komunitatea deitu diogu izan ere, lehen lerroan jarri nahi duguna delako proiektu komunikatibo osoa eta horrekin batera argiak defendatzen dituen baloreak. Izan ere, ikusten dugulako jendeak guregana batuko da, gurekin bat egingo du, ez agian astero 50 orriko aldizkari bat jasotzeko. Horrez gain, nik uste eta ere benetako arrazoia da, bat egiten duelako guk mundua ikusteko dugun erarekin eta kazetaritza ulertzeko moduarekin. Orduagatik komunitatea ditzen diogu, pizkat gainditzeko formatoen kontua eta gehiago atxikimenduaren kontutea datorrelako komunitatearen kidego hori. Hor atal berrien artean, argi kontra, elkarrizketa egongo litzateke baita ere, beranduegi izeneko ere bai, zer dira hauek edo ze... Bai, argi kontra da elkarrizketak egiteko beste formato bat. Pizkat, agian hain ezaguna ez den jendea, baina arlo jakin edo gai jakin batean asko dakiena. Eta hori saiatuko gara bi horritara ekartzen, azken horreko horrietan agertzen da. Eta bestea da, agian pizkat ezagunagoa dena aurretik ere bere historia dakalako, beranduegi. Telebista saio hartatik datorren. Telebista saioa zana, 100 saio egin genituen, eta bere buruaz beste egitera bortxatu genuen gure osasunaren izenean. Azkenean bukatu genuelako egia zen lanpilo batekin, eskatzen zuen lanpilo bat, eta guretzat guztiz berria zen telebista egitea. Egia zen oso ondo funtzionatu zuen, oso gustora geratu ginen, utzi genion egiteari, baina hala ere bagenekan ar hori sartuta barruan, umorea eta pizka, zirikatzeko nahi hori, eta esan genuen, guazen berreskuratzea, baina bestera batera. Eta esan genuen, guazen saiatzea paperian nola funtzionatu dezaken honek. Eta azkenean, azken horri eskaini diogu, eta hor, agian seriotasunez publikatu ezin ditugun beste gauza horiek, atera bide bat eman diogu hortik. Hori da, askotan aldizkaria irakurtzeko, irribarre batekin bukatzeko behintzat, ezta? Bai, abria lortzen dugun, hasi berria gara honetan ez azteko ezin izango den erantzuna. Seguro, asmatuko duzuela. Irudi aldetik ere, esan dugu, hainbat aldaketa egin dituzuela, ez dakit, argiago egite aldera, edo erakargarriago egite aldera, edo pixkat nondik joan dira itxura aldeko aldaketa hauek? Batetik, jakina, erakargarriago egite aldera, eta pizkat ikusten genuelako, diseinuak behar zuela, gaur egun agian ikusten ditugun gainerako diseinu moldeekin, gerturapen bat, hori batetik. Eta bestetik ere nik uste hor dagoen hausnarketare badela, eta hori oso lotuta dago aro digitalarekin, guk adibidez gure sorkuntza guztia libre eskaintzen dugu. Creative Commonspean argitaratzen dugu egiten dugun dana, eta horrek esan nahi du, egiten dugun guztia eskuragarri dagoela, dana. Ordandu nahi, ala ez, sarean dago dena libre eta doain eskuratzeko. Orduan zergatik jendea batuko da, edo jendea jarriko du dirua hau etxera heltzeko. Berez ordena libre baldin badago. Hori buruan izan da, eta uste dut, gainera hau ez dela bakarrik gertatzen aldizkariekin edo egunkariekin, bezik eta ikusten badugu gaur egun adibidez musika taldeek argitaratzen dituzten musika CD-ak, jaz dira garai batekoak bezalakoak oain, mimo handia jartzen zaio. Balio erantsi bat izan behar dut, ezta nola baita. Objektuari beste puntu bat ematen zaio, ez? Bestela internetetik deskargatu dezakezu eta entzun, gure kasuan iguala. Orduan nahi genuen pizkat, eskutartean izatea merezi duen, zer izatea, ez? Eta horregatik, hortan jakina diseinuak bere biziko garrantziaka azaletik hasita. Horregatik ere aldatu dugu, inkluso logoa berare. Aldaketa hauek guztiak, berrikuntza hauek guztiak ikusi gura dituenak, edo ale bat eskuetan gura duenak, nora jo behar du, izan ere hemen baduzu, ezta? Argiak badu bere postu hemen Durangoko azokan. Argiak baduela postu hemen Durangoko azokan. Bai, eta aurten gainera pixkat bi produkturekin, ez da, argia eraberritua pixkat ezagutaraztera, eta eraberian bai pixkat hasigarri bota dituen idea honetatik, argiako komunitateko kide dianape bai, bilgunetxo bat, ez topagune bat, egia esan jende asko da belgerturatzen, ale berriaren inguruan, pixkat iritziak ematera, eta nahiko gaur gorpuzkera honakin gauz, egia esan lora desente jasotzen, eta horrek esan nahi da, bide honetik gabitzela, ez? Ikusten dela azken urteta zelabait bilakaera bat egon dela, gaien trataeran, eta zelabait hori oso gauza polita da.
estetikari dagokionez askoz argiagoa dela, askoz aldizkariagoa dela eta bizkat tokatze zala, ez? Eta gero bai oso politia da horrelakotan, azkenean argiak, klaro, eta 18 urte bueltan ditu, mendia beteko dau, zeruko argia hasi izanetik, eta orduan dago jende asko argiarekin alfabetatu dana euskeraz, atzerrian bizi izan dana da argia izan dana euskera, ez? Bere leihua, orduan egiz esan olako ekarpena jasotzea oso positiboa da. Orduan, argiakin gabiz, eta gero gabiz bizi baratzea liburuarekin jo bai, Jako Errekondo artista bada, hor dauka landaren psikiatrikoa montauta, eta jendia dauzkan zalantza guzti eta erantzuten, eta liburua, bizi baratzea liburuarekin, eta egisa esan aurtengo produktu izarra da, kontutan hartu bidazkenen hori, ez, argia proiektu, komunikazio proiektua babesten danean, ez dela bakarrik kazetaritza independentia babesten, zela bateko balore horrekin lotutako produktua sustatzen saiatzen garela, eta hori da gure erronka, ez, eta Durango horretarako pixkat hori da noi gizarteratzeko oso leku egokisa da. Eta oso posik, gaur jende pila bat etorri da, eta oso posik. Animatu ditzagun, argiaren postura aragerturatzera. Iretz Agirre eta Xier López, eskerrik asko, gurekin izan eta sorton aro berri honetan. Esan dugu gaurko saioan zehar, hemen Durangoko azokoko hainbat gunetara joango garela, eta teknologia berrien gunera Kabiara egingo dugu datozen minutotan. Kabia gunera etorri gara eta gaur bideojokoen ekaitza izango da. Horrek esan gure dau, gaurko egunean bideojokoak izango direla protagonista. Eta horretarako erantzuletako bat hause da gurekin dugunak, einbe erauntzia elkarteko kidea, Urtzi Urriezola, egunon Urtzi. Egunon, bai. Gaur bideojokoen eguna da. Hori da, eguna, bai. Jolastu egingo dugu eraz. Asko. Antolatu dugu hemen ekimen bat 10:00 hasita ordu batak arte izango dena, bideo-joku ekaitza ditu dioguna, eta hortarako euskeraz jolasteko aukera izango da hemen. Eta ze izango da joku zehatz bat? Ez, danetarik edukiko du. Daukagu lehengo rekreatiboetako joku zaharretatik hasita, gaur egungo modan dagoen Minecraft jokua, gero pantailan zuzenean emitituko den beste hainbat jokuri buruz ere itzengo da, danetari pixka bat, ezta? Eta horretaz aparte, gero egongo dira sortzaile batzuk edo jokalari batzuk euren esperientzia kontatuko dituztenak. Bai, hori da, gaur egun modan dauden youtuber horiek, ezta? Jokuetara edo bideratuta daudenak eta joku horiei iruzkinak edo komentarioa sartzen dizkiotenak, berein esperientzia pixka kontatuko dute, zer da berentzat youtuberra izatea, batez ere bideojokuetan, ze bideojokuei buruz edo hitz egiten duten, eta zer dan bideojokuei buruz euskaraz hitz egitea, ezta? Gazteentzako gunea gaur edo edozeinentzako? Edozeinentzat. Bideojokuena gaur egun lehen garai batean igual ume kontuak zirela esaten zen, ezta, baina gaur egun, guk deskubritu dugu hasi txiki-txikitatik eta 40 urtetatik gorare ibiltzen dela jendea, bai. Ondo badirituzu, joango gara barrura, bisitak idatu txiki bat ingo dugu, eta holan tokian toki joango gara esaltzen, bai? Bazen, a ber. Hemen adibidez, azteko, sarreran, ikusten dugu, hau zuek itzuli dozue, hola zau. Hau edo hemen egongo da, beto zen. Bai, interfazea bera euskaratu da. Hau da, garai batean konsola zahar hauek berreskuratu ditugu, eta interfazea bera euskaratuta, konsola euskaldun bat, esango dugu, ez da jokua bera ez daude euskeraz, baina, Eta hau adibidez zertarako da, jendeak erabiltzeko? Bai, hemen daukagu muestra bezala edo, etorri eta jolastu eta pixka bat ikusteko. Garai batean nola jolasten zen, segurazki egongo da generazio bat oraindik ere, ez dituna ezagutzen joko hauek eta ikusteko. Zerako jolasak, gutxi gora bera, gongo dira hemen? Danetarik, hemen kontsola dira, garai bateko Nintendo zaharretatik hasita, Sega, ez dakitze gehiago sartuta doan, Game Boyko jokuak eta horrelako jokuak. Aukera zabala. Bai. Vale, perfecto. Ona etorri, jolastu eta kitxo. Hori da. Vale. Eta hemen ikusten dugu, ordenagailua ia pinitxa, jendia be hurbiltzen hasi dela. Zer da honen asmoa? Bai, hemen prestatzen gabiltz txapelketa bat izango da, Minecraft txapelketa bat, izen ematea zabali dago, edozeinentzat, etorri eta jolasteko. Mundu virtual badauka
badaukagu Game Irauntxiaren barruan Minecraft jokuarena euskeraz dena, eta denak hor elkartuko gara, eta altxorraren bila, eta bestelako mini joku batzutara ibiliko gara. Eta orduan hemen be gauza bera, ezta? Dator bat, eta aukia libre baldin badago bertan jarri? Hori da, eta jolastu, eta gero zuzenean emititzen egongo gara hemen pantalla erraldoian, egongo dira beste bi komentarista lanak egiten, esatari lanak egiten, eta, bueno, hori, txapelketan hor girazten dut, sari bat ere badagoela uste. Perfecto. Eta gero hor, ez dakit une honetan hori da, baina kontua da, lagun bat bere etxean jolasten dagoela, eta zertan erabilen zuzenean erakutsiko dozu. Bai, hau gure elkartean dagoen kide askoek egiten duen gauza bada, eta da youtuberrak dira, eta zuzenekoak ematen dituzte, orduan bideojoku batean jolasten ari dira, bideojokua bera normalean ez da euskaraz egoten, baina bereek euskaraz iruzkintzen dute, komentatzen dute, orduan aipatzen dituzte zein dian partida horretako trukoak, edo zein dian estrategia egokia, eta horrelako gauzak, eta horra adibide badaukagu ipinita, goiz guztian egongo da jolasten joku desberdinetan, eta aldein behin emitituko dugu. Perfecto. Eta guaziratik esan dugu Game Irauntziak antolatu dauela. Game Irauntzia zer da baina? Bueno, Game Irauntzia da, sortu da bideojokalari euskaldunak elkartzeko gune bezala, ez da? Komunitatea bezala. Hasiera batean helburua ezan hori, helburua esan pixka bat lagunko harria bat azaleratzea, euskeraz jolasten zutela eta erakusteko, baina gaur egun ja urte bete bakarrik pasa da, baina ja trinkotu da pixka bat eta helburua beste bada, ez da? Eta gustatuko litzaiake, inorrez ezartu, baina Durangoko azoka izan da ia bidere liburu, diska eta bideo-joko azoka adibidez. Ados, perfecto. Game Irauntziak atiak zabalek ditu, zertarako bertan izan eman? Bideo-jokoei buruz hitz egin eta gustoko dugun horretan euskaraz konpartitzeko, aizialdia euskaraz konpartitzeko. Kanunekin geke lan hori? GameIrauntxia.eusen izena eman, eta hor aurkituko duzu informazio guztia eta horre egongo gara. Ondo, urtzi horrizela, eskerrik asko, segi jolastera. Vale, mi esker. Liburu bati buruz berbetan jarraituko dugu saioa, Katixa Agirreren Atertu arte itxaron izeneko liburuaz bikote kontuak, Euskal Herriko hainbat txoko, gatazka, politikoak, hori guztiak jasotzen ditu liburuak, ez da ala, Katixa? Bai, 3 ari ditu liburuak, baina ari nagusian bidaia badaukagu, bikote bat errepidean, kotxe batean sartuta, bakoitzak sekretu bat gordetzen du, eta bidaiaren amaiera alabeharrez sekretu horiek eztanda egingo dute. Hori da. Lehenengo eta behin arratsalde hor, arratsalde ez dizudala esan, hori egin beharreko da eta. Katixa, pelikuletan eta ohituta gaude, road movie deritzatenak ikustera, eta kasu honetan hau izango litzake literaturan parekidea, ezta? Road novel estiloan planteatu duzu eta. Hori da, liburuan jartzen du road movie bat dela, baina road novel bat izango litzateke, ezta? Badaukana literaturaren historian tradizio luze bat, eta oso genero divertigarria eta egokia da. Asko mugitu zaitezke, leku askotatik ibili zaitezke, beraz, bizitasun hori ematen diozu narrazioari, eta gero bidaia ere izan daiteke barnekoa. Kanpotik bidaiatzen ari zara, baina barruan ere aldaketak gertatzen ari dira. Nolabait ere pertsonaien garapena, esango genuke. Hori da, bidaian zehar, ikusten dutena, gertatzen zaienak, horrek guztiak eragina dauka. Ulia eta Gustavo dira, ezta? Okerrez banago, bi protagonista nagusiak. Xegondai guzu, nun hasten dute bidaia, nun bukatuko duten ez dugu esango, baina zer gertatzen zaie bidaia horretan edo nola moldatzen dira? Hau da bikote bat Madrilen bizi dena berez, baina neska Ulia euskalduna da Gasteizkoa. Orduan erabakitzen dute uda batean Euskal Herria ondo ezagutzea. Hau da, ez bakarrik Gasteiza joatea eskontza batera egiten duten bezala, baizik eta ez. Hartuko ditugu 2-3 aste eta lasai asko errepide sekundarioak hartuta korrituko ditugu hemengo errepideak, ezta? Eta orduan hasten dute, Madrildik Gasteizera doaz, eta Gasteiztik ere hasten dute olako bidaiatxo bat Arabako hainbat toki eskutuetatik, hor errebindikazio bat egin dut ere Arabako txoko eskutuak, hain eskutuak izan ez daitezen, eta gero, Bizkaia aldera egiten dute, Gorbeialdetik, Bilbora heltzen dira, Bizkaiko kostaldea ezagutzen dute, Algortatik Lekeitiora, gero Gipuzkoara doaz, eta Gipuzkoako hainbat txoko, eta gero Nafarroan
amaitzen da nahiko modu abruptoan. Ez dut esango zehazki zer gertatzen den, baina bidaia aldez aurretik amaitzen da. Haiek uste zutena baino goizago. Katixa, liburu hau zuretako nolabait ere erronka bat izan da, izan ere, helduendako idatzi duzun lehen eleberria izan da, ezta? Nolatan animatu zara eta nolako izan da esperientzia? Bai, aurretik 2 ipuin liburu nituen, helduentzako ere bai, baina hau da lehenengo eleberria. Eta bai izan dela erronka, neukan oso argi gai izango ote nintzen amaitzeko, baina azkenean egin nuen. Urteak eman ditut liburu hau idazten, ez da lan makala izan niretzako, baina heldu nintzen mugara. Nabaritu duzu aldea. Bai, ze azkenean istorio bakar batekin egon behar zara denbora pilo bat, ezta? Ipuinekin ez da horrela gertatzen. Istorio bat daukazu, baina hilabete batean, 2 hilabetetan asko jota, bentilatu egiten duzu istorio hori. Honetan bizi behar izan dut pertsonaia hauekin urte askotan. Badira zenbait hilabete, liburua argitaratu zenuela, zer nolako erantzuna izan du? Oso ona, ibili naiz eta oraindik ari naiz irakurle taldeetatik, irakurle talde askotan, irri askotan, eta denetariko iritziak entzuten dira, baina behintzat liburua irakurtzen ari dira eta hori berez bada osagarria. Durangoko azokan, liburua aurkezten eta sinatzen bazaude, elkarren postuan, baina gaur goizan bestelako ekitaldi baten ere hartu duzu parte, ezta? Irudienean, nolabait ere, ikusentzunezkoekin edo lotuta. Bai, irudienean egon naiz atzo eta gaur, ikusentzunezko sindromeak izeneko hitzaldi bat ematen, hain zuzen ere ikusentzunezkoen azpian edo atzealdean egon daiteken sexismoa, askotan ez agerikoa dena, agerikoa ez dena, hori nola detektatu, nola azaleratu, pista batzuk ematen. Atzo nerabentzako tailerrak izan ziren, etorri ziren institutuako ikasleak, eta gaur izan da publiko orokorrarentzat. Katixa, eta bestela, Durangorako ze asmo dituzu? Nolabait ere lanera edo ala beharrez etorri beharra bai, baina hartzen duzu zeure denbora, zeukere ikusteko, zer nobedade dauden, esparru ezberdinetan, eta... Orain arte ez dut zertarako astirik izan, dana izan da lana hitzaldiak eta sinaketak, baina orain bai hartu nahiko nukela momentu bat, eta diskoren bat erosi, batez ere diskoak, ze liburuak urtean zehar asko erosten ditut, baina diskoak niretzako bada momentu bat oso aproposa hori egiteko. Eta norbaitek zure liburua atertu arteo itxaron eskuratu gura balu, hortxe du, ezta, elkarren postuan. Oantxe noa, hor egongo naiz mundu guztiaren zain. Oso ondo, Katixa, eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Eta guk beste liburu bati buruz berbetan egingo dugu aurrera, kasu honetan Santiago Janizek idatzitako liburua da, Euskal Herria goitik behera. Santi Janizekin gaude, bere estanean, Santi Euskal Herria goitik behera izeneko liburua kaleratu duzu, helikopterua hartu eta Euskal Herria goitik, argazkiak aterasatzu Euskal Herriari, nolako zer ikusten da helikoptero gainetik Euskal Herria nolakoa da goitik? Nik beti esaten dut oso esperientzia izugarria dela. Ohitura ekogu menditik ikustea eta hori mendi gainetik ikusten baduzu mundua zelagarri da. Deskubritzen duzu beste mundu txikitzu, handi bet, baina beste mundu txikitzuak, eta orduan hori, argazkilari bezalakoa da hori, sorpresa, hori, denbora osoan atratzen duzu sorpresak, eta irudi berdinak, eta irudi desberdinak, irudi berriak, eta oso aberatsa da. Hementxe daku kaleratu duzun liburua, guztira bertan 150 argazki azaltzen dira, ezta? Euskal Herrian, txoko desberdinetan, goitik ateratako argazkiak dira guztiak, ezta? Bai, denbora osoan hori, helikopteroan egin duten lana, eta
Eta hori, saiatu naz, hori, bai zain motako guztitik ibiltzea. Bai itsasoan, bai kostaldean, bai hori, Nafarran egualdean, eta orduan. Bueno, eta hortik biaka eta argazkiak ateraka. Orduan, milaka argazkiak egin dodaz, eta hori. Horren guztien aukerak eta hemen dauz, berdamar, bueno, azakit. Izan be, 10 urteko ibilbidean emaitza dela esangeke liburu hau, ezta? Bai, jasen nintzen hori, Euskal Telebistako La Mirada Mágica, la bizetarako programakin, eta hortik aurrera pentsatzu nun, bueno, zer, argazkilari moduena egin behar nuela. Eta hortik aurrera, gero beste lan batzuk etorrita, hori, argazkilari moduen, hori, airetik ataratako lana, eta hori, nire kabuz, hartu nuen helikopteroa, alokatu nuen helikopteroa, eta hori, leku batatik bestera biak argazkiak ateratzen, hori, pasino moduen ja. Zerako esperientzia moduan hartzen duzu? Izan be, helikopteruan, komentaik enoztasun lehen, atia zabalik dauela joaten zinaia, arnez bat lotuta argazkixaketara alizateko, ez da? Bai, hori, zarata hori, ikusteko ondo, atara behar da, hori, kamera, helikopteru kanpore. Orduan hori, edo atea zabalik, edo atea kendute, hori, arnezakin eta kamerak ere lotute ere. Ataratzen zara, baina hori, kontuz ibila da hori, errotore askoz boladak emoten dauz aizean, orduan, hori, abiadura ere, orduan, hori, kontuz ibila da, baina hori, zarat egiten dago helikoptera, eta oso esperientzia berriep, gero, pilotokin oso lotura handie eduki behar da. Nora joan... Komunikatzeko jakin zerako aukera dekozan helikopterak, zerako aukerak emoten dauzen pilotoak ere, orduan, hori. Egin behar da ekipo oso bat hori ataratzeko. Hemen orduan ikusten ditugu, hainbat argazki dituzula esaterako Donostiakoa, gainetik ikusten dana... Kostaldea, Balmase da, Hendaia, orduan, Nafarra, Amaiur, orduan, ez dut esango mundu osoa, baina Euskal Herriko hori. Txoko ugari jaso dituzu. Paisain mota guztiak dauz, eta nire aukeraketa izan da hori. Argazki bakoitzean historia bat kontatzeko aukera badau, kontatute da hemen. Hori da, euskaraz eta gaztelaniaz labur kontatu duzu hori. Bai. Eta beste berrikuntza bat ezartu dugu hori men QR honekin, hau irakurri, orduan, telefonoakin, hau irakurri eta basoaz guelertzera, argazkia atarata dagoen leku berera. Orduan, imaginatu duzu egara egiten alzara hortik. Bueno, Santi, irakutsi diguzu zeure liburu hau, mila esker, eta gainera book trailerra bebaita kaleratu duzu, argitaratu duzu. Saltzen dugu zela eginda dagoen edo zelako proposamena. Bueno, guk jarraian zeure book trailer hori ikusteko aukera izango dugu. Hementxe duzu Santi Janizen book trailer hori. Amabietan Bermuta du izena, ondoren berbetagai hartuko dugun liburua, Jasone Osoro, Elgoibartarraren azken lanak berta izeneko emakumea da bertan protagonista, eta oraintxe kontatuko digu, egileak berak, Jasone Osorok berak, zer den bertari gertatzen zaiona. Arratsaldeon, Jasone. Arratsaldeon. Bueno, 12 urtetan argitaratzen duzun helduendako lehen eleberria da, zergatik eten hau, eta akaso zergatik animatu zara berriz ere, etena eten eta idaztera. Bueno, 12 urte hauetan ibilinez beste gauza batzuk idazten gazte literatura bereziki, eta gero idatzi naban helduentzako edo amatasunari buruzko bestela kronika liburu bat, baina bereziki nintzen murgiltzen igual helduen literaturan, ez dakit, batetik igual ez naukalako zerbait kontatzeko, eta batez ere igual ez nabalako ahots hori topatzen, ez nabalako nik kontatu nahi naban hori kontatzeko modua aurkitzen. Baina, bueno, azkenean agertu zen eta horren emaitza da, bai. Eta zer da, 12 Bermuta izeneko liburu honetan kontatzen duzuna? Berta izeneko emakume da protagonista eta berak bere bizitzan errepaso bat itzen du. Baina errepaso hori itzeko modua ez da inbeste gertaeren bitartez, baizik eta gehiago emozioen bitartez. Emozioak, pentsamenduak, sentimenduak, hausnarketak, orduan zentzuetan, apiska da errepaso emozional bat, orako paisai emozional moduko bat kontatzen da. Emozioak askotan kaotikoak izaten dira, antolatzeko zaiak, eta uste dut ere, liburuaren idazketa ere horrelako xa dela, ez? Kaotiko xamarra izan dela. Bai, kaotikoa da, baina badoka bere logika ere, Esan dut, irakurtzeko orduan ez zera galtzen. Ataletan dau banatuta, atal bakoitza edo kapitulo bakoitza da pertsonai bat,
zentzu hortan orden bat badauka. Gero gertatzen dena da, denbora aldetik eta jauzi asko daude, eta ez hori bakarrik, baizik eta ez dago ari bat. Parrafo bakoitza, parrafotan da banatuta, eta parrafo bakoitza dela esan dizutena, bada edo hausnarketa bat, edo pentsamendu bat, edo bizipen bat, dana modu desordenatu baten dau kontatuta, emozioak dian bezala, ez? Gu gaudenean gure pentsamenduetan murgilduta, azkenean pentsamenduak ez dira logika baten arabera etortzen baizik eta modu irrazional baten, ez da? Ba, hola dago kontatuta. Eta pixa bat irakurlearen dako joku bat ere izan daiteke, ez da? Pixa, hori guztia ordenan jartza, horri guztiari norberak aria jartzea, ez da? Hori da, bai, pixkat hori ere, ez dakit nahita, baina, badago, nik jolaztu indot asko, idazteko orduan, eta pentsatzen dut irakurleak ere badaukala, jolazteko aukera hori. Berta, esan duzu dela protagonista, zenbat du Jasone Osorotik Bertak, izan ere, uste dut nolabait terapeutiko xamar ere izan dela, ezta? Bai, agertu da hori prentxan, ez dakit terapeutikoa, baina bai izan da katarsi bat niretzat neurri baten. Ni ez naiz Berta, baina dudarik gabe Bertak kontatzen dituen hausnarketa batzuk edo pentsamendu batzuk edo badaude nire barruan. Baina nik uste hori gertatzen dela nire literaturan bentzat, nire liburu guztietan, hogeienetan, beti daude zure pusketak. Ez azkenean idaztean neurri baten bada zure bizitzan gertatu dian gauzak erabili eta beste modu batera kontatzea, ez? Bai niri gertatutakoak eta bai niri kontatutakoak, nik irakurritako gauzak, nik ikusitako pelikulak, azkenean nire pusketa daudenean esaten dutenean ez da derrigorrez nik bizi izan dakoa. Ez daiteke nik irakurri dutena lagun batek kontatu didana, hori dana ere nire bizitza da. Nolabait ere idazte ariketa pertsonal ere badelako, ezta? Bai, hala da, bai. Nori gomendatuko zenioke, 12etan bermuta, hasteko zergatik izenburu hori? 12etan bermuta jarri nion, bermutak zerikusi handia dauka Bertaren bizitzan, eta bereziki dago lotuta Bertaren momentu, ez dakidan alaiekin edo, bada parentesi moduko bat, ezta? Zuk bermuta hartzen dozunean, normalean, momentu horretan bakarrik momentua existitzen da, eta gainera gehienetan momentu alai bada, ezta? Edo festa bat, edo ospakizun bat. Orduan nik pixkat nahi nion tonu hori eman azalean, nahiz eta gero barruan datorrena nahiko atormentatua izan, azalean nire naban isladatu zen, pixkat festa, ez? Iradoki zerbait, sugerentea. Baikorra edo, ez da? Nolabait baita ere. Bai. Jasone gaur egon zara, hemen liburuak sinatzen, eta okerrezpanago minutu gutxe barru, arratsaldeko 7etan aurkeztuko duzu, ez da? Bai, Pako Aristi eta Bixok egongo gara, Pako kingo dizkitxe novelari buruzko, liburari buruzko galdera batzuk izango da solazaldi bat, 7etan ahotsenean. 7etan ahotsenean, eta bihar eta etzi ere okerrezpanago hemendik ibiliko zara. Bai, bihar goizean eta asteartean goizez baita ere, astelenean jai. Bai, Jasone, hori da, zuek ere atxeden hartu beharko duzu, ez da? Jasone, eskerrik asko, benetan gurekin izatagatik, eta sorte hon liburu honekin. Mil esker. Eskerrik asko eta beste bat arte. Beste bat arte. Eta guk, azokako beste txoko batera, beste gune batera, irudienera egin behar dugu orain, izan ere arratsaldeko 7etan hasiko da bertan, Asier Altunaren Amama pelikularen emanaldia, eta aurrera pentso bat eskainiko dizuegu. Aitaren mundua, baserriko lurretan bukatzen da. Hemen du bere lurra eta zerua. Hemen da, bera libre. Aitak eta guk, ez dugu modu berean ulertzen bizitza. Gurasoekin kezkauta nago. Zertate kontuatzen bakarrik geratu zatela. Zuza, baserrian geratuko zara, ala? Ikusi dugun moduan, liburu ez eta disko ez gain, bestelakoek ere, ikusentzunezkoek ere, badute lekua Durangoko azokan, eta hain zuzen ere, beste ikusentzunezko bat, kasu honetan beste pelikula bat, animaziozko
pelikula bat hartuko dugu berbetagai Olentzero eta Amilaren sekretua da. Animaziozko pelikula honen izenburua Baleuko etxeak ekoiztu du eta ekoiztetxeko, ekoizletako bat, Egoitz Rodriguez dugu, gaurko honetan gurekin, arratsaldeon Egoitz, arratsaldeon ongi etorri. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, esan dugu Olentzero eta Amilaren sekretua dela, bazeuen azken proiektua, Laster zinemetan egongo dena. Esan behar da baina nolabait ere saga edo pelikula sorta baten 5. atala, dagoeneko. Bai, baina horrek uste dut azalpena behar duela. Berez 5. atala litzateke, baina aldaketa handia dakartza aurreko 4 filmekin alderatuz gero. Eta zergatik, orain arteko 4 filmeak kokatzen zirelako 19. mendeko Pirineotako herrixka bukoliko batean. Eta orain honetan egin duguna da istorioa gaur eguneratu eta gainera Olentzerok dituen balio positibo eta araindi balio unibertsal bat eman. Eta egin duguna da historia gaur eguneratu eta gainera ospitale batean kokatu. Hori da, Olentzerok lagun berriak izango ditu, Amila eta bere laguna, konta iguzu nortzuk dira hauek. Bai, filma sortu genuen nolabait esateko elkarte batzuekin elkarlanean, eta elkarte horietatik nabarmendu behar duguna da FEDER. FEDER da gaixotasun arraroak sufritzen dituzten familie eta gaixoen inguruko federakundea, eta oraingoan egin nahi genuen Olentzerorekin zan hori, beste balio bat gehitu. Orduan egin duguna da elkarte honekin bildu, dokumentazioa lortu, bertako familiekin eta hitz egin, gaixotasun arraroak dituzten aurren bizimoduetara hurbildu, eta hori Olentzeroren pelikula batera eraman pizka bat dramatismoak kendu zegoera horri, erakutsiz aur horiek gaixotasun arraroak dituztela, asko ez ezagunak direlako, baina berez aurrak normalak direla adieraziz, Orduan zer egin dugu? Egin duguna da istorio hau ospitale batean kokatu eta pizka bat jolastu ume hoien errealitatearekin eta ume hoiek duten jolasteko eta amets egitzeko gaitasunarekin. Eta orduan uztartzen ditugu 2 mundu, beraien mundu erreala, ospitaleko egunerokotasunean daukaten hori, zeinetan saiatzen diren beti jolasten eta bat, eta bere imaginazioan edo bere sormenean edo bere kreatibitatean dagoen beste mundu bat. Eta mundu hori da euskal mitologiaren mundua. Hori da, euskal mitologia izan ere Olentzeroz gain beste hainbat eta hainbat pertsonaik ere hartzen dute parte, ezta? Mari eta beste hainbatek. Bai, hor da dauzkagu Mari, Lamiak, Basajaun, Galtzagorriak, Taxuri, Mikelatz, badaude. Oraingo atal hontan, oraingo filme hontan, mitologiako pertsona daude, bai. Animaziozko pelikulazuek dagoeneko Baleuko eskarmentu handia duzu, horrelako pelikuletan. Zenbat denbora eroaten du? Horrelako pelikula bat, Olentzero eta Amilaren sekretua bezalako pelikula bat, hasi eta bukatzeak. Zenbat denbora irauten duen? Nik esango nuke justu hau igual luzeena izan dela, gidoi aldetik eta historia aldetik buelta asko izan dituelako, Hasiera batean hasi ginen 5. pelikula egiten, zuk esan zuen moduan, eta gero pentsatzen genuen, ez. Bazen beste zeo zer gehiago egitera, Dinot, gure balioetatik abiatuz eta gure tokian, tokiko edo gurea denetik abiatuz, unibertsala izan daiteken historia bat kontatzera, Eta horrek badinotzut, elkartekin biltzera, dokumentatzera, eta pizka bat bestera bateko historio bat lantzera eraman gaitu. Orduan, justo filme honek pare bat urte eraman ditu. Marrazki bizidunak dira, beraz ikusiko ditugunak marrazki biziduneko pertsonaiak dira. Ahotsak baina, aktore oso ezagunenak dira, ezta? Bai, hori da pizka bat ere, nolabait esateko Federren eskutik etorri zaigun zerbait, Filme honi gertatzen zaiona da pizka bat, ekoiztetxearen, Baleukoren eskuetatik nolabait esateko askatu dela, eta beste kolektibo edo beste elkarte batzuen eskuetan jarri dela, Eta elkarte horietara hurbildu dira aktore hauek, bai Barbara Goenaga, Gorka Otsoa, Gorka Niginagalde, Jon Plazaola, Miren Ibarguren, eta besteren bat. Eta hauek guztiak noiz ikusiko ditugu zinemareotetan? Filmea ez dakigu Olentzerok ekarriko duen edo Olentzerori harrera egiteko unean egongo da.
baina argi dagoena da Gabonetako filma dela eta Gabonetan egongo dela. Gabonen bueltan egongo dela hor, ezta? Bueno, adi egon daitezela ikusleak. Eskerrik asko, Egoitz, gurekin izateagatik. Zuei. Eta, bueno, baton bat zer ikusiko duen gogoz geratu bada, hementxe izango du baita, aurrera pentsoa hementxe, Olentzero eta Amilaren sekretuaren trailerra. Eskerrik asko, Egoitz. Eskerrik asko zuei. Hasi da, ataria irekitzen ari da. Gu arratsaldean terrazara joango gara. Etorri nahi baduzu primerako lekua dago. Hospitaletan ez dago primerako lekurik. Eta ni askotan egona naiz. Samira, Nor zara? Eta zuri. Badakit neskaren ametxetan agertu nahian zabiltzala. Amila salbu etorriko da gure mundura, horrazia erreklamatzera. Iritsi da ordua benetan nortzaren jakin dezazun, ene Amila txikia. Olentzero! Ixo! Eskazan horrezko horrazia niretzat. Ustazu! Ez izan beldurri, jauzi egitea bezala da. Zutaz fidatuko naiz, Olentzero. Ba, arrazoi zuten. Primerako lekua da hau. Gauero Durangoko azokan utxik egiten ez dutenak, Platerueneko kontzertuak dira, gaur ere, 10:00 aurrera, talde bat igoko da, bertako agertokira, ea zein den talde hori. Ieskide taldeko lagunekin gaude Plateruenan, izan ere gaur gaueko 10:00 kontzertua eskainiko dute, eta zeuen azkeneko diskoa aurkeztuko duzu, ezta? Zeuen 5. diskoa prest dagoeneko? Bai, bueno, etxeko lanak egioguz, beti lehenengo kontzertu bat, nahiz eta ondo preparatuta ekarri, ez da izeten erreza, lehenengo alditxa gentien aurrien jartzia, baina ondo gogotxu eta ilusinuakin gure 5. diskua, 6. lana izango den orkesteko, noski. Garaituko ez gaituzte, ezta? Zeuen disko berrixa, eta hoxen hemen Plateruenan aurkeztiak zer suposatzen da zeuendako Durangoko azoka baten, Plateruena bezalako agertoki baten jotziak? Guretzako plazer bada beti olako plaza baten jotzia, eta gehiago ingurukoek izan da, bai Durangalde, bai ingurukoek izan da, guretzako da oso berazgarri guretzako. Kontzertuan, kantu berriak aurkeztuko dituzue pentsaiken dut, eta ze kantu eukiko ditugu entzun gai, zeuen lehengo abestin batzupe entzuteko aukeri egongo da, ala izango da guztiz barrixak entzuteko? Joko dugu gaitzen bat barrixak, ez danak, baina ixe danak, eta gero reporterizio zarreko beste hainbat behoko dugu. Izan behar jarraitzea jape ongo di horren zain, ez da? Ikusiko da, a ber. Ontsen, zazpiretan aztekoak zaila, probak, soinu frogak iten, eta ikusten dugu ja atzian, Ieskide jarrita, katiak bekarritu dituzuela gaurko kontzertu honetarako? Bai, bezau ginen eszenografia barria jartzea, eta hartu dugu teknikari bat argitzen dakota, berak emozoskun ideia, guri guztiakun ideia eta, ikusita zelan garatu da, txukun ikustego gauzia eta hori jendia ikusten jakon, da pizka makarra geratzen da, gure estiloko rollo eta, ber. Gonbidapena bialduko doztau, ez da? Ikusentzule guztiei gerturatzeko gaur gaueko 10:00 Ieskide taldia hementxen Plateruenan. Zelan ez, hoxe, gaueko 10:00 aurrera gongo gara zuzenien, 5 euro xumeren truke, musikia eta aldarrixa egongo dela holtza gainien, eta animau jente da nahi bertara etortzera eta ondo pasatzera guaz batera. Ia ondo jaten den zeuen aurkezpen kontzertu hau, eta guk ikusentzulien motorrak berotzen joateko eta purtsu bat animatu daitezen gaurko kontzertura joateko, euren disko berri honetako ikusentzunezkoa bideoklipa eskainiko dizuegu, hementxe duzue. Gaur atzo legez lokatzetan
Ba, ikusitzuleok, onarte gure gaurko saioa gogoratu gaur iluntzeko 8:00 aurrera San Agustin kulturgunean argitzaiola sariaren banaketa egingo dela, eta aurten Gerediaga Kultur Elkartearen sortzaiek eskuratuko dutela sari hori. Gu bihar goizeko 11:00 itzuliko gara, azokan gaur saioaren goizeko edizioarekin, bien bitartean, modu batean edo bestean, gune batean edo bestean, gozatu, Durangoko azokaz gozatu, euskal kulturaz, eta guk gaurko egunaren laburpena bideo honekin utziko zaituztegu. Agur eta bihar arte. Durangoko azoka da.